Udalak eta Iberdrolak Larreaundiko azpiestazioa lekuz aldatzeko hitzarmena sinatu dute. Hau batez onartu den hitzarmenean Iberdrolaren azpiegitura elektriko berria txenperenean kokatuko dela jasotzen da. Sinadura ekitaldian parte hartu dute Jose Antonio Santano Irungo alkateak, Fernando Llarena Iberdrolako ipar eskualdeko zuzendariak eta Larreaundiko auzo elkarteko kide zenbaitek. Alkatearen hitzetan, proiektuak hiriak bizi duen aurrerapena islatzen du. No tengo duda de que estamos hablando de progreso porque Irún necesita un mayor suministro de energía eléctrica porque tiene y va a tener nuevos barrios y nuevas zonas donde la gente pueda vivir y trabajar. Leku aldaketari esker, etxe bizitza dentsitate handiko auzo honetatik jada eskasa geratu den azpiegitura kenduko da eta potentzia handiagokoa eraikiko dute. Oinaurre eta Txenpereneako auzo berriei zerbitzua ematea albidetuko duena. Azpiestazioa Larreaunditik kentzea auzo elkartearen aspaldiko eskaera izan da. Horregatik udalak Iberdrolari leku aldaketa proposatu zion, gaur egungo kokapenak dakartzan arazoak saihestu aldera. Gogora ekarri behar da Larreaundiko azpiestazioa aurreskola baten ondo-ondoan dagoela eta etxetatik oso hurbil. Fernando Llarenaren iritziz, beste toki batean berria eraikitzeak zenbait alderdi positibo dauzka. Que permite atender las futuras demandas de energía eléctrica de los nuevos desarrollos urbanísticos que van a tener en Irún, porque va a permitir trasladar una instalación, una subestación, que aunque está totalmente reglamentaria, si bien es cierto que el desarrollo urbanístico posterior a su implantación ha dejado la subestación en un entorno especialmente sensible, por llamarlo de una manera, desde el punto de vista de impacto visual, ¿no? Y ya para nosotros, para Iberdrola, nos va a permitir mejorar una instalación que tenemos en Irún. Txenpereneako azpiegitura elektriko berriak azalera txikiagoa izango du, zehatzago 1.657 metro kuadro. Leku aldaketa lur orubeen permutari esker gauzatu izango da. Finantzazioari dagokionez, 3,5 milioi euroko kostua izango du. 50% Iberdrolak ordainduko du, 25% Irungo udalak eta azken 25% azpiestazioak zerbitzua emango dien eremuetako konpentsazio batzordeetatik eskuratu ahal izango da. Besteak beste, Txenperenea, Oinaurre eta San Juan.